Telepizza lanza el triple. Ahora te llevamos donde quieras 3 pizzas medianas por 7 euros cada una. El triple de Telepizza. Te las llevamos por 7 euros cada una. Telepizza. El secreto está en la masa. Hemen da bertso derbia. Ostiral honetan, Donostiako Antzoki Zaharrean, bertsotara botatako derbi berezi hau jokatuko da. Real Sociedad Fundazioak antolatuta, Athletic Fundazioa, Donostia Kultura eta Usandizaga Institutoaren laguntzarekin. Realaren partez, Amaia Agirre, Alaia Martin eta Beñat Gaztelumendi arituko dira. Beraiekin egon gara. 3 gogoz dira, zita politonetan parte hartzeko. Bai, gogua badukat, gaina lehen gortian aukeratu zitezken bertsoaren artean ere baneo, baina karo, Maialen da amets tartean egon da, normala da, zaleek horiek aukeratzea. Eta gogoz gatu nintzen egia esan, eta gero gainean bertsoik entzuteko tarteik hartu, eta bakit ondo atea zala, gero partidua ikusten ere arki pasatzutela bertsoarien agotik entzun da, eta bai, goguak eta urten zehateatzean. Ba, ilusio, zegi esan, nahiko saio xelebria edo berezia da guretzako, bertso derbia eta horrelako tematikan hasten dituen gai bat, eta egia esan gogoz nago eta jakin minez. Bai, egia da, saio monotematiko batzukin izan dira, baina salbuespena izaten da, horrelako gai bereziekin egiten dien saioak ez dira asko izaten, eta zentzu hortan, argi dago, azkeneko egunetan, saio aurreko egunetan ondo informatuta egon beharko dugula, behintzat. Bai, niretzako jendeak horrela aukeratzea eta horako gauza berezi baterako, polita da, gaina derbian aitzakian egindako zerbait da, guretzako derbi eguna beti da eguna handi bat, eta giro pixka da jartzen dugun. Bai, esan zitenean antolatzaile, ea kapitain bezala jongo nintzen, bai etxesanien, eta gehoenekin, zintzuk izango zian kantukideak, eta egia da nire oso gertuko bi diela, Beñat eta Alaia askotan tokatzea elkarrekin, bai holtza gainean eta bai bestelako lan batzutan ere, eta gustoa, beste kontraiteko desiatzen. Bai, iazko bertsolariako izanik noski ore badala, eta kasu honetan aukeratu izatea guretzako ere ore bada, gaur aurten gontan gaztetxoagoak hartu gaituztela ematen du, eta gu saiatuko gea eusten indar horri. Bai, ez dakit, azkenean bertsoak hori daukana ez, urtetik urteta juten da berritzen eta plaza berean elkartzen gera belaunaldi zarragoak eta berriagoak, eta beraien bidea egin dute, haidia guri bide hori erakusten da, ez dakit lehen urtean ainako maila ematerik izango dugu, baina saiatuko gara lotxago esamar joaten eta ea gure ematen dugun. Bai, egila da, bertso saiotan ez dela oso ohikoa futbolei zuzenian kantatzea, behar bada metafora erabiliz eta horko baliabideak erabiltzen ditugula beste dozen esparru jorratzeko. Gero, betiko ez derbiren bat gertu daunean edo koparen bat gertu daunean beti azaltzen den gaia da, baina ez da asteburuko saioetan azaltzen den gai zentrala izaten. Eta kasu honetan uztartzea gaina, gai jartzaile lanetan Andoni arituko baldin bada, futbol zalea da, beha, ibilitakoa baita ere, semeare hor dauka, Realian, eta uste dute jolas pixkat emango duela, Andoni izateati bakarrik. Egia, gaia gero ez da futbola izaten gure gai nagusietakoa, baina danetik tokatzen zaigu gai gisa, jendartearen parte den bezala eta izialdearen parte den bezala futbola gai bezala ateratzen zaigu. Segura aski urtarriaren 3 bezain bestetan, baina ateratzen zaigu. Eta antzekotasun gehiegi ez eukiagatik bi mundu hauek azkenean biak dira ekipo jolasak edo jokoak, segun nola hartzen ditugunez. Elkarri lagunduz baino ezin daiteke, partida on bat egin edo emaitza on bat lortu. Bertxotan lehiatik gutxi daukagu, normalean izaten da parez pare jarri bi bertsolari eta gure arteko elkarrizketa hori, elkar zirikatu pixka bat eta antza handiagoa dauka pelotarena. Zenbat eta golpe handiago eman besteak, pelota zureganare indartsuago joaten da eta orduan golpe hori aprobetxatzea erresagoa. Orduan gehiago da elkarlanetik egindako zerbait lehiatik baino. Eta futbolak ere badauka hori ez, bestea zenbat eta hobeto ari den jokatzen, zuere gehiago motibatzen zera eta azkenean irabazi batek egiten du, baina partidua bien artean egindako zerbait da eta niri ikuspegi hori gehiago gustatzen zait lehia ikuspegi baino. Bai, egila da, finala pasa berri izango dela, olatua oraindikan bere indarrik handienean egongo dela garai hortan eta jendia gogotsu egongo dela oraindikan ere bertsoak aitzeko. Finalista bakarra izango da, holtza gainean kantuan atxuko gean Seikoterrei beira jarri ezkeo,
baina ez dut uste jendea gu epaitza jongo dani gurekin gozatzea baizik. Guk saiatuko gea, jolasa eskatzen danean jolasti izaten, eta joko pixka eskatzen danean burrukarako grina hori ateatzen, eta ea ondo ateatzean. Euskal Herriko txapelketa nagusiak azken batean pixka bat astindu du, ez? Jendearen gogua bertsotarako, erronkarako gogua ere bai, Euskaldunak badaukagu hortatik asko eta hori ere elikatu du. Beraz bai, gertu tokatzeak uste dut ematen diola beste bultzada bat eta beste erakargarritasun gehigarri bat. Bai, bertsolaritza momentu honetan jendeak asko estimatzen duen disiplina bada. Eta, plazak ez plaza hori bakarrik, plazak orokorrean bete egiten dira astea joan da etorri. Eta, bai, azkenean ez da bertso saio arrunta izango, bestea itzaki batekin egindako saio bada. Eta jendeari gauza berezi horiek gustatu egiten zaizkio, batez ere Gabon garaian. Jolasteko garaia dira Gabonak baita ere, jendea oporretan egoten da lasai, gu ere lasaiago egoten gera, eta ez dakit, ni badauka gogoa zerre berezi egiteko. Ez naiz bereziki, ez dakit, ordute erdi partidua bati beira egotekoa gaur egun, jokatzea gustatzen zait egia da, gure maila apalian. Eta gero kuarrilako bat edukin nun, realian nesken taldean jokatzen zuna, eta itzaki horrekin, bi baino gehiotan juna izan du naiz. Aserreture bai batzutan ez, nik ikasle esaten diet ez da konparatzein oskin neska eta mutilen arteko maila, baina biak diala goi mailak, eta pixkate prestigio gehixio eta duintasun gehixio ekibarko lukela, eta saiatzen naiz tokatzen zaidan lekuan hori aldarrikatzen, gertutik bizanen egora badalako. Izaten ez naiz bereziki futbolzalea, edo ez dakit, etxe onduan bizitza osoan ikusi dudalako futbolzelai bat eta horrekin arreta gutxiago ditu didalako, baina naiz izan futbolzalea. Baina beti urtean behin edo pare bat eta maitzat joan izan naiz, danoetara partidoen bat ikustea, egun bateko exotismo hori ikusten zaidalako, ez? Normalean nire egunerokotik urruti xamar dagoena. Eta errealari adibidez oso gaztetatik, oso txikitatik ukidut kariño berezia. Orain gutxiago jarraitzen dut, baina bere garaian anoetara joaten ginen astero, bazkide ginen. Eta, nahi biak gustatzen zaizkit, taldeari jarraitzen diot eta partiduak eta ikusten ditut. Baina gehiago gustatzen zait anoetako giro hori, egun handitan sortzen den giro berezi hori. Ez dakit, nik uste futbolak badaukala hori beste ezerk ez daukana. Eta ni horre bai erakartzen hauela. Aspaldien ez junderri batea, eta nik uste gaina azkena atotxan izan itzala pentsatze garaitan dian, egun hori gogoan dauka eta zenekin junetzen ere bai. Eta gero ez da anuetan izan nahi zen da xamemesen ez. Eta gogoa badaukat, horre askotan bertso finalian gertatzen den bezala Euskaldun asko juntatzen dian garaien uste elkartu behar hori eta nortasun bat adierazi beharra badaukagula. Pike sanua, esperoet, zelaitik kanpoa, disfrutatzeko gogoa badaukat, gure artean ere danok juten baldin bagea bentsat, pike sano horioteko, eta, holako esaten den bezala, suerte handina daukanak irabazi bezala, ondona jokatzen du nahi ez, nik kasu honetan bala okit, da Realan alde eingoet, eta ala gertatzez baldin broma batzuk entzun beste nagotik, eta trago bat hartzea dano batea. Esango nuke realista izanik, irabazi ingo dela ez, horregan ikusteke dago, festa bat izango dela era guztitan eta festa hortaz gozatuko dugula, baina apustu egitekotan eta intuizio jarraitzekotan errealen alde egingo dugu. Ez dakit, pronostiko bat egitea zaila da, egia atletik aurretik dagoela, baina aldi berean nik uste Reala makaltxeago hasi zela denboraldian, edo tokatu zaion Europa Ligeko partidua jokatzea abuztu bukaeran, eta nik uste hori hasieran kostatzen zaiola, baina orain gero eta hobeto sumatzen da, eta nik uste ez dagoela esaterik zenek irabaziko duen. Esate dagoen bakarra giro ona egongo dela, ea, lehiak lehia eta probintzikeria Euskal Derbi da, aitzaki da denok elkartzeko, eta ea lortzen dugun, behintzat armailetan beste urtetako giro hori egotea eta bi taldetako zaleek elkar ondo hartzea. Amaitzeko, eta giroa berotzen hasteko, botako aldugu bertso bat denon artean. Ez da asko geratzen bertso derbirako. Aukera ederra da luzimendurako. Beraz egin dezagun zelaiera salto. Hori egun handi bat izango delako.